Welken saiatzen garena da egiten jarduera fisikoa sustatzeko teknologia aktiboa. Bai jarduera fisikoa, bai bizimodu osasuntsua sustatzeko teknologia egiten. Horretarako produktu desberdinak ditugu, duela gutxi sortu genuen enpresa eta horretan gabiz, ez? Welk osatzen dugu 3 bazkidek, unibertsitatean ezagutu ginen 3 bazkideak, eta hortik joan gara proiektua sortzen, eta orain gara 5 guztira. Gure bulegoa hemen Eibarren dugu, 2 Gipuzkoak dituen moduluetan daukagu gure bulegoa, dagoela Teknikerren eraikinaren barruan. Nik beti izan ditut ideia desberdinak eta zeozer sortzeko gogoa, ez? Eta ideia horietako bat zen gimnasioetara beti ordaintzen dugu gimnasioko kuota eta ez gara joaten behar beste, ez? Eta horreri buelta bat eman nahi genion eta hortik sortu zen Welk. Hori zen Welk hasieran, horri soluzio bat emoteko teknologia eta hortik joan gara garatzen eta moldatzen beste produktu batzuetara eta aldatzen dena. Gu Welken saiatzen garena egiten da teknologia aktiboa 360 gradutako ikuspegi batekin, ez? Saiatzen gara gure bezeroak dituen beharrak ezagutzen eta horren arabera guk ditugun produktu desberdinak moldatzen edo emoten behar horiei aurre egiteko. Bai udalerri mailan, bai mankomunitate mailan edo aldundi mailan edo enpresa munduan ere gabiz hartzen. Welken ditugu 3 produktu. Alde batetik daukaguna da mugikor aplikazio bat, deitzen dena Welk. Horren bitartez saiatzen garena da gehiago egiten zeozer gamifikatua, jolasa, sozializazioa bilatzen saiatzen gara horrekin. Gero daukagu 2. produktu bat, dela Medifit. Horrekin saiatzen gara, edo oinarria da jarduera fisikoaren preskripzioa bakoitzak dituen patologia edo beharren araberakoa. Ditu algoritmo desberdinak eta horren arabera emoten diogu jarduera fisiko pertsonalizatu eta espezializatua. Eta gero daukagu 3. produktu bat, deitzen dela Welk Space, balio diguna ezagutzeko lurraldeak modu berri batean. Hau da, zergatik emakumezkoak zonalde batzuetatik ez dute egiten korrika, zergatik ordu batetik aurrera jaisten da jarduera fisikoaren edo mugikortasunaren maila. Holako galderei erantzun ahal izateko, daukagu produktu bat, ezagutu ahal izateko zein den instalakuntzen erabilera, kalean dagoen erabilera, mugikortasun aldetik eta abar, eta 3 produktu horiekin emoten diogu beharrei erantzuna. Orain arte Welken saiatu garena da bezeroen bitartez gure produktuak hobetzen saiatzen eta orain daukagun erronka da horreri emotea beste maila bat, maila handiago bat eta horretarako saiatuko gara finantziazioa bilatzen. Guk sortu ditugun produktu horiei eskalatzez maila bat emoteko eta hori da orain ditugun erronketatik nagusiena. Guk uste dugu azkenean hemen egonda, hemengo balioak partekatuta gazteak izan da eta Eibarren egonda, egon behar ginela olako sari batzuetan, ez? Partekatzen ditugu balio horiek, azkenean ekintzailetza sustatzea, gazteak dena indar hori jartzea eguneroko lanean, eta horregatik egon nahi genuen sari horietan, hemen egonda eta balio horiek partekatuta. Nire ustez olako sari batek dauka garrantzia oso handia, batez ere gazteok behar dugulako ere impulso batez ekintzailetzan hasteko, ez delako erreza hastea, da incertidumbre konstantea eta olako sariek ez indartzen dute gazteek izan ahal dugun nahi hori ez garela ausartzen, baina olako sarien bitartez emon dezakegu aurrera pausu hori ez.